Kaixo eta ongi etorri saio berri batera. Gaurkoan, Sumar Altzugarairekin egongo gara. Bera, gure txokoa proiektuaren sortzailea da eta egongo gara hizketan proiektuari buruz. Baina lehen, goazen gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, 1816ko uztailaren 2an, Medus ontzi frantsesa ondartu zen, Mauritaniako kostaldetik gertu. Beste bi ontzirekin abiatu zen Frantziako Rocheforteko portutik. Senegal britainiarrengandik berreskuratu asmoz, haiekin hala itundua. Urte batzuk geroago, 1839ko uztailaren 2an, Kuban esklabu moduan saltzeko zeramatzaten 53 afrikar matxinatu ziren La Amistad itsasontzian. Kapitaina eta gainerakoak behartu zituzten ontzia Afrikara bidean jartzera. Marinelek ordea engainatu eta Aebetako kostara eraman zituzten. 1965ko uztailaren 2an, ustekabea Aita Donostia musikaren jaiotetxean frankistek oroitarria jarri zutenean. Donostia eta Gipuzkoako agintariak bildu ziren Okendo kaleko bere etxera. Espainiako banderaz estalitako oroitarriari estalkiak kentzean bertaratutako Gernikako arbola abesten hasi ziren. Erregimen frankistari desafio eginez eta agintarien haserrerako. Bukatzeko, 2014ean, Israeldar kolono talde batek Mohamed Abu Keider baitu zuen ekialdeko Jerusalem. 16 urteko gaztea gorpu aurkitu zuten ordu batzuetara erreta. Goazen aste honetako agenda ikustera. Ostiralean, Ormolu Galerian, Francesca Poza eta Tatiana Blankeren fragmento ibinkulo erakusketa amaituko da. Igandean, Bereaingo futbol zelaian San Fermin Rugby Sevens txapelketa izango da. Eta bukatzeko, egun berean, Deep Purple taldeak Nafarroarenan kontzertua eskainiko du arratsaldeko 8:30. Orain, egunkarietako azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticiasekin hasiko gara, egunkariaren lerroburu nagusiak horrela dio. Auto elektrikoen salmentak bikoiztu egin dira Nafarroan urteko lehen sailekoa bean bi berri. Auto elektrikoen salmentak bikoiztu egin dira Nafarroan urteko lehen sailekoan. Bean bi berri ditugu. 1381 ibigailu berri matrikulatu ziren, duela urtebeteko 681 alderatuta eta indartsu hazten ari den merkatu batean. Jarraituz, Volkswagenek izan zuen salmentak lehen postuan ekainean, Toyota, Dacia, Peugeot, Kia, Tesla eta Renaulten aurretik. Bean, hori nabarmenduta, Araceli eta Sergio izango dira Sanferminen txupinazoan. Berago, argazki batekin, Iruñak berriro ere Nagoren oroimena bere ganazten du. Eskuinaldean hainbat lerroburu. Lehenengoa horrela dio. Nafarroak trafiko sailaren foru poliziarako sarbidea zubia amaitu du. Honen azpiko lerroburuak horrela dio. Sektoreak biometanoaren arauztea eta moratorioa saihesteko eskatzen du. Eta bukatzeko, Javier Remirez Nafarroak egonkortasunarekin eta autogobernuarekin aurrera egiten du. Diario de Navarraren lerroburu nagusiak horrela dio. Erregularizazio prozesuak aurre ikuspen guztiak gainditzen ditu, 1,2 milioi etorkin ari dira eskatzen. Beko lerroburuak horrela dio. Igoera oporretako exodoaren hasierarekin bat dator. Diario de Navarraren lerroburu nagusiak horrela dio. Erregularizazio prozesuak aurre ikuspen guztiak gainditzen ditu, 1,2 milioi etorkin ari dira eskatzen. Beko lerroburuak horrela dio. Igoera oporretako exodoaren hasierarekin bat dator. Honen azpian, argazki ondoan gaseko ukuyuen tiroa. Zezenketa feriaren protagonistak ikusteko jendetza nabari da kortak ireki zirenetik. Beherago, dozenaka zaletu hurbildu dira arrotxapeara, lehen lau abeltzaina ustiategiak deskargatzen ikusteko. Beste lerroburuak horrela dio. Clean.J.L, Fernandezek eta Araceli Sergio Aguilerak jarraituko dute su artifiziala. Clean.J.L, Fernandezek eta Araceli Sergio Aguilerak jaurtiko dute su artifiziala. Azalaren goiko aldean, egunkariak 3 berri nabarmendu ditu.
14 urte autobusen zalea. Jarraian, ikasleak museoan gida gisa. Osasunaren 4 fitxaketa posibleak. Eskuinaldeko zutabean, 3 lerroburu. Gobernuak 18 milioi ordaindu beharko ditu aroztegia babesteagatik. Bestalde, biometanoaren moratorioak 500 milioi dolarreko inbertsioak airean uzten ditu. Eta bukatzeko, San Fermin jaien hasierarekin batera beroa itzuliko da. Gara egunkariarekin jarraitzeko horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroako justizia auzitegi nagusiak 18 milioi ordaintzera behartu du Nafar gobernua aroztegiagatik. Goian, argazki handi batek lagunduta lerroburuak horrela dio. Euskal txirrindularitzak emaitza bikainak lortzeko aukera du tur honetan. Eskuinaldean lerroburuak horrela dio. Gorenak ezoiko ezezkoa eman dio Trump. AEBko auzitegi gorenak ez dio bide eman herrialde horretara jaioarren herritasuna ukatzeko aukerari. Eta gobernuaren jaurdunaren mugak gogorarazi dizkio Donald Trump. Behan, taserren erabilira grabatu zutela agindu zuten. 2023ko martxoan egindako agerraldi bat Santurtziko udaltzaingoko funtzionario taser batekin egindako edozein esku hartze automatikoki grabatzeko konpromisoa hartzen zuten. Eta bukatzeko, Israelek batez beste haur bat hiltzen du Gazan su-etena indarrean dagoen egunero. Herriaren lerroburu nagusiak horrela dio. Gobernua zigortu dute 18 milioi ordaintzera aroztegiko enpresa sustatzaileari. Behan, 2 lerroburu daude. Ebazpenaren arabera, foruzainek ez zuten eragotzi proiektuaren kontrakoek, kalteak eragitea eta argatik kalte ordaina jaso behar du enpresak. Eta jarraitzeko Javier Remirez Nafarroko gobernuko lehendakari orde eta eledunak esan du elegitea aurkeztuko dutela. Honen azpian argazki batekin lagunduta, segan kate begi berrien bila. Gazteak segarra erakartzeko programa bat jarri dute martxan. Eta bukatzeko ezkerraldean hainbat lerroburu ditugu. Hasteko, milioika palestinarren bizitza arriskuan da UNRV bikoitza haren diru eskasiagatik. Antonio NBEko idazkari nagusiak ohartarazi du 100 milioi dolarreko defizita daukala errefuxiatu palestinarrentzako agentziak. Laguntza eskatu dio nazioarteri. Gazteak segarra erakartzeko programa bat jarri dute martxan. Sega gazte ibilbidea egitaismo parte hartzen ari ziren gazteak ekinaldian berrian. Bukatzeko Euskal Herria irratiarekin horrela dio lerroburu nagusiak. Eraso sexista eta sexualik gabeko Sanferminak erdieste aldera. Iruñeko udalak gune seguruen sarea zabaltzen jarraitu du aurten. 23 lokal eta jai gunekin egin dute bat protokoloarekin. Katxalin Ezkerra horrela dio. Baztanen mutil dantza baztertzaileak desagertzea lortu dugu, baina oraindik badugu zer egin. Eta bukatzeko, Iruñeko Penien Federazioak jai seguru feministak eta indarkeria matxistarik gabekoak bizitzeko deia egin du. Raquel Arjol, Iruñeko Penien lehendakaria, Guardasola saioan izan da. Kaixo, egunon, Xumar. Epa, egunon. Zuzara, orain eskatuko dizut zure burua aurkezteko eta zuen proiektua, zezu zara gure txokoa aplikazioaren sortzailere bat esango genuke, ezta? Bai, hori da. Gure txokoak webgunea eta aplikazioa sortu dugu euskaltzale batzuk, ez dago talde bat edo eragile bat edo erakunde bat atzetik. Euskaltzale batzuk elkartu ginen kezka batetik abiatuta eta guk sortu dugu eta ni naiz horietako bat. Eta nondik eta noiz ikusi zenuten aplikazioaren behar hori edo webgunearen behar hori? Bueno, beharra berez aspalditik dator. Esan nahi dute
Ni lesakarra naiz, baina Donostin bizi naiz duela urte batzutatik, eta egunerokoan pairatzen dugu ez, gune agitz euskaldunak ez direnetan, edo hirigunetan bizi garenok, egunero pairatzen dugu ez, estres linguistikoa. Osa, kafe bat eskatzera, kafetegi batera sartu, eta beti da, euskaraz egiten badut, aurpegia jarriko aiate, ez dakiz hori egunerokoan dago aspalditik, ez? Hori euskaldun aunitzeri pasatzen zaigu, etengabe egunero, ez? Orduan, hori, motxila hori hor dago aspalditik. Orduan, egia da, gero duela hilabete batzuk izan zela pixkat detonante bat bezala edo, Baxe Nafarroan gindoazen familiakin furgonetan eta egun batzu pasatzen, Baxe Nafarroa eta Siberutik, eta hor izan zen pixkat hau martxan jarri zuen detonantea edo, ja pixkat edalontziak gainezka intzun tanta edo, nahi genuen Baxe Nafarroan etxalde bat topatu gazta erosteko, ekartzeko bueltan etxera eta nahi genuen euskaraz, ez? Etxean egonek, Euskal Herri, nahi genuen euskaraz eskatuta eta agitz zaila intzitzaigun topatzia etxalde bat euskaraz gazta salduko zigutena, ez? Orduan pixkat hortik abiatuta torri zitzaidan burura ideia, ederra litzake, ez? Nonbait eukitzia zentralizatua eta eskura, bai webgun edo aplikazio bidez edo, Euskal Herrian euskaraz non erosi daitezken, ez? Bai dendak, zerbitzuak, espazioak eta ez, euskaraz bizitzeko lagungarri izango zaigun tresna bat, erra litzake, ez? Hor etorri zitzaidan igual gehien bat. Eta lehenengo inuna zen pentsatu, igual badago, eta nintzen bilatzen eta pentsatzen, euskalgintzan badan matzagu urte batzuk eta militatzen azken urtetan eta erraten balimazeon igual ja ezagutuko nun, ez? Orduan, egon nintzen pixka begira eta, deus ere konkretua topatu eta orduan etorri zitzaidan bigarren ideia izan zen, igual sortu imarko dugu, ez? Horixe baditugu urte batzuk militatzen euskalgintzan, pantailekin eta teknologiakin zerikusia duten esparrutan eta militatzen, orduan gaude lantalde txo bat nahiko egonkorra eta desente kontrolatzen duna gai hauetaz. Nik konkretuki ezain bertze programazioa eta web garapena eta hori hor baditugu bertze kide batzuk gehiago kontrolatzen dutenak, baina, nik etorri zitzaidanean ideia hori, igual sortu inbarko dugu, botanun hor taldetxo hortan, hau etorri zait ideia hau eta ingarria ikusten duzue edo zentzurik izango luke edo eta, printzipioz hasieratik erantzuten, nik uste egingarria dela eta gero eskertuko dugula, ez, euskaldun aunitzek. Orduan duela hilabete batzuk hortik sortu zen proiektua eta orduan hilabete hauetan joan gara garatzen. Nik ideia bota eta handikan egun gutxira gure programatzaileetako batek lehenengo bozeto bat edo webguneana botazun eta erran, ostras, igual daiteke eta inkluso txukuna eta polita gelditu daiteke, ez? Orduan hilabete hauetan garatzen joan gara, nahi genuen ere gauza batzuk lortu, zerotik sortu dugu aplikazioa, orduan mapa adibidez nahi genuen Euskal Herriko mapa garbi ikuste dila, ez? Gaur egun sarean eta ez ditugu mapa unitz Euskal Herria bere hortan agertzen denik, orduan nahi genuen Euskal Herriko mapa, izendegia Euskara utxian izatea Euskal Herri osokoa, bai hegoalde bai iparraldeko izendegia, eta orduan hilabete gutxi hauetan joan gara teknikoki mapa eta aplikazioa eta garatzen, eta bai egia da abia puntu bat genula, zeni hasi nintzenean hor, igual zerbait dago eta etorri zitzaidan burutara bere garaian duela urte batzuk Twitter zenean oraindik. Erabiltzaile batek hasi zuen olako galdetegi moduko bat edo taberna euskaldunekin, Twitter bidez jendiak erantzuten zion, herrian ez dakitzen eta badakitzen, eta eintzun horrelako zerrenda moduko bat edo taberna euskaldunekin duela urte batzuk. Eta, ni bere garaian proposatu nituen batzuk, hemen Donostikoak eta etorri zitzaidan ura burutara, eta ura izan da abia puntua pixka Twitterreko zerrenda hori. Orduan hartu genuen zerrenda hori, duela urte batzutakoa da, orduan zerrenda hori dugu dena banan-banan errepasatu, ze batzuk igual itxita daude, beste batzuk guain jendia erraten ari zaigu ez, hauek jabez aldatu zuten duela urte batzuk, lehenakoak euskaldunak ziren, baina guaingoak ez, orduan abia puntu bezala hartu genuen tabernen eta jatetxen zerrenda ura, eta joan gara pixkat osatzen, bakoitzari sortu diogu bere fitxa, bere argazkiekin, webgunea edo Instagram kontua edo dena delako alimadu gehitu diogu, orduan, hilabete hauetan alde batetik teknikoki egon gara garatzen, aplikazioa eta webgunea bera, eta bertzetik katalogua, pixkate alik eta txukunen eta osatuen eskaintze aldera, orduan hilabete hauetan lanian aritu gara, eta pasaren astean edo duela egun batzuk egin dugu publiko proiektua,
eta, bueno, agitpotzi gaude egiarran izan duen harrerakin eta izan duen erantzunakin, baina, bueno, pixkat esplikatuko nabalin baduzu nola den asmoa, funtzionatzeko proiektuak eta. Bueno, hori agian aurrerago bai hitz egin nahi dut, noski baietz. Baina nahi dizut galdetu pixka bat gehiago sormen prozesuari buruz, ze, bueno, bai izan duzue lan talde handi bat, non bakoitzak egiten zuen lan bere arloari buruz edo bere jakinduriari buruz. Eta nahi dut jakin ze oztopok izan dituzuen sortze prozesu honetan. Zeintzuk izan dira oztopo nagusienak? Bueno, oztopo nagusia nik uste denbora izan dela, edo denbora falta. Ze azkenean militantzia egiten dugu, auzolanean egiten dugu, eta dena ditugu gure lana, gure familia, gure eguneroko martxa. Orduan, inongo irabazi asmori gabeko proiektua da, noski, eta bakoitzak eskaintzen du alduna, ez? Orduan, arazo nagusia nik uste denbora, ze, bueno, aipatu bezala jende prestatua badugu inguruan, hoixe, bai programazioan bai dena delakoan, baina klaro gauza hauek denbora eskatzen dute, hasierako bozeto hartatik joan gara dena fintzen, baina klaro horrek denak denbora eskatzen du, ez? Orduan, zailtasun nagusianik hori errango nuke, eta gero bai, klaro, guri okurritu zaigu hau egitea, baina ez gara lehenengoak izan, ez? Hartu ditugu bertze referentzia batzuk, aipatu dudan Twitterreko zerrendaura, baina antzeko aplikazio batzuk, hasi ginen hantamen begira, adibidez Katalunian egon direlako antzeko proiektuak eta gaur egun badago martxan buscador.cat, eta, pixkate egon ginen hori referentziak hartzen, eta zer hartu nahi genuen haietatik, zerrez, eta barrez. Orduan, bai izan da lan bat teknikoki eta batzuk egin dutena, bertze batzuk gehiago arduratu gara igual diseinuaz, eta bakoitzak bere esparrua gehiago, eta gero referentzia horiek, eta batzuk zituzten gauza interesgarri batzuk, baina bertze batzuk igual ez genuen ikusten, edo lan gehiegi suposatuko ligukete, eta erran genuen, guaingoz jarriko dugu martxan honekin, eta kuriosua izan da, justun uda baino lehen publikoin nahi genuen, ez? Ze, aisialditik sortu zen ideia, eta iruditzen zitzaigun udan, aukera gehiago zeudela, jendia Euskal Herrian barrena ibiltzeko, ez? Orduan, uda aurretik publikatu nahi genuen proiektua eta katalogoa eta bar, eta gehien bat bideratu dugu aisialdira, ez? Udan Euskal Herrian barrena gabiltzanean, ze beharko genuke jatetxean naitugu, janari dendak edo dena delakoa, ez? Eta kuriosua izan da, publiko egin dugunetikan, jaso ditugu iradokizun desente, jendianak, erranez eskertuko luketela haunitz, baita ere, egunerokorako zerbitzuak euskaraz emate dituzten, hasi dentistetatik, abokatuak, arkitektuak, ez, egunerokoan erabiltzen ditugun zerbitzu haunitz, ez hainbertzea isialdian, horiek ere katalogoan gehitzea eskertuko luketela haunitz, ez, zarra genuen, ostras, bai, hasieran guri okurritu ditzaigun gehi, isialdira begira, baina noski, Euskaldunon erreferentziazko aplikazio edo webgune bihurtzia nahi bali madugu, egunerokoan, noski, gure hirian, gure auzoan, gure herrian euskaraz topatu ditzakegun, ez, katalogo alik eta zabalena bali madugu, hobeto noski, ez, eta orduan, gu hasi ginen, pixkat, aisialdiakin lotutako eskaintzekin, eta segituan jendiak errandik, ostras, nik ere arkitektura estudio bat dut, eta ez dakiz, eta nahiko nuke agertzia, eta jendiak ere joa, nik dentista bilatzen Gasteizen, kriston lana egu dentista euskaldun bat bilatzen, eta guai egon golitzake horiek ere agertzia, ez, eta orduan, ari da pixkat forma hartzen, guazen, egiten guazen enean, ez, orduan, uste du hori ere polita dela, hasi genuen duela egun batzuk asmo batekin, udara begira behintzat, eta poliki ari da pixkat bertze forma bat ere hartzen, ez? Orduan, gaur justu gehitu ditugu osasun gintzakin zerikusia duten fisioterapiak eta gauza pribatua dienak, publikoa alde batera utzita, baina fisioterapiak, hortz klinikak, olako guzti horiek kategoria berriak gaur gehitu dugu justu. Jendia proposatu digulako, eta errandu, bai, noski, azkenin, asmoa da bizirik daun aplikazio webgune bat izatea eta komunitate bat izatea, ez? Orduan, Euskal Zaleok, Euskaldunok ze behar dugun, pixkat aplikazioa prest dago egokitzera pixko bat hortara, ez? Beti ere kontuan hartuta, auzolanean iten dugun proiektu bat dela, aldugun denborakin iten duguna, orduan, ezingo dugu seguraski dedikatu nahiko genuken denbora
guzia, orduan aldaketa batzuk eta denbora pixkat eskatuko dute, baina bueno, bai, iruditzen zitzaigun uda baino lehen ja publikatzeko moduan zegoela, ze orain dela egun batzuk 600 txoko inguru edo ja zeuden mapan kokatuta, eta esateko, bueno, azteko badako kopuru nahiko txukun bat, 600 horiek, eta orain jendia proposatzen ari zaigu txoko berriak eta bar, eta ja 700era hurbiltzen ari gara, eta askoz gehiago proposatu dizkigute da honeko, baino, pixkat errebisatuta inbar ditugu, eta orduan, gure martxan joango gara, baina asmoa bada, epe ertain luzera, Euskal Herriko mapa hori ahalik eta osatuena egotea zerbitzu eta abar ahalik eta anitzenakin. Bueno, oso interesgarri, argi dago oraindik aplikazioa asko emango duela eta evoluzionatu beharko duela. Baina, azalduzu oso ongi, aipatu dituzu ja hainbat ze onurak edo, aipatuzu bakarrik ez tabernena, baizik eta ere gehitu izaten ari zaretela optika, fisioterapia eta bar. Nahi dut azaltzea oraindik ezagutu edo instalatu ez duen pertsona batentzat azaltzea zer den aplikazioa eta zein den bere funtzionamendua. Bale, printzipioz hori, oraingo sortu dugu webgunea, dela gure txokoak.eus, eta aplikazioa sortuta dugu Android mugikorretarako oraingoz. Orduan, Androiderako nahi zute, sartu Google Playen aplikazioak bilatzeko aplikazio hortan, eta gure txokoak jartzen bali zute, hortxe agertuko zaizue, instalatu eta listo. Androiderako bakarrik atera dugu lehenengo, ze, hori azkenean ikusi nahi genuen ze erantzun, zun pixkate proiektuak eta, ze Androiderako ateratzea debalde da edo oso merke behintzat, baina egia da iOS-erako, Apple-erako, iPhone-etarako eta ateratzea ordaindu inbar da eta desente gainera. Orduan pixkat ikusi nahi genuen ze erantzun, baina ikusita erantzun agitzona izaten ari dela euskaltzaleen artean eta haunitzek eskatu digute bai Instagrametik, Instagramen ere kontua sortu diogu, eta eta iPhone-erako ez duzu aterako, iOS-erako eta gabiltza lanean eta segurazki aterako dugu laster, iPhone-erako ere bai. Orduan, bestela, oraingoz iPhone-ak indagona edo ordenagailutik etxetik sartzeko da gure txokoak.eus, hor sartu, eta hor aterako zaiguna da Euskal Herriko mapa. Eta mapa hortan aterako zaizkigu aipatu ditugun kategoria guzti horiek. Taberna, jatetxe, lotarako lekuak, zerbitzuak, espazioak, espazio kultural eta abarrek ere badute lekuak, gaztetxeak eta bestelako gune euskaldun batzuk ere bai. Orduan hor mapan dena aterako zaigu eta gero mapan dagoelako enbutu edo filtro moduko batzuk horra gertzatezkiguna, filtroa bakarrik. Orduan demagun bilatzen dugula, justo hori jatetxe bat nahi dugu, eta orduan aukeratu dezakegu filtrotan jatetxe bakarrik, eta orduan beste guztia desagertuko dire, eta geldituko zaizkigu Euskal Herrian dauden jatetxeak, demagun. Edo mugikorretik ere sartzen bazara, edo aplikazio edo webgunean, mugikorreko GPS-a pizten bali madugu, demagun gaudela egun pasa doni ganelo itzunen, GPS-a pizten dugu eta lokalizatzen ditu aplikazioan, orduan hurbiltzen da gugana eta jartzen digu gure inguruan ze aukera ditugun, ez? Eta hortikan ere gero filtratu dezakegu dagoen. Azkenean da, bertze kontu batzutarako ohituta gauden erabiltzera ohituta gauden aplikazio moduko bat, baina, guk sortuta eta euskaraz zerbitzua ematen duten komertzio, espazio eta barrekin, orduan erabiltzeko ez duzu ezer egin berrik, ezer registratu eta ez ezer konsultarako esan nahi dut, ikusteko zer dagoen eta bar. Eta gero bertze aukera bat izango litzake eta hontan jendiaren laguntza eskatzen dugu, ze proiektu auzolanean sortu dugu eta asmoa da elikatu ere auzolanean elikatzea, ez? Orduan jendia animatu nahi dugu txokoak proposatzera, bai zure herrian, zure auzuan edo demagun egon nintzen Maulen pasaden hastian eta ezagutun taberna euskaldun bat superpolita ez dakitze, jendiak proposatu ditzala horiek, ez? Orduan, hortarako bai eskatzen duguna da erregistratzea e-mail batekin, besterik gabe. E-mail bat sartu, erabiltzaile izen bat, eta kontua sortzia gure txokoak.eus webgunean edo aplikazioan. Eta ja behin kontua sortuta duzula, posible dituzu proposatu txokoak. Orduan asmoa da jendiak proposatzea txoko horiek, guk ingo ditugu errebisatu, ikusteko fitxa txukun sortua dagoela, argazki batekin, deskripzioa eta pixkat ikusteko katalogoa txukuntasun bat mantentzen dula, eta orduan proposamen horiek ubein onartzen ditugula, mapan agertuko die.
Orduan asmoa da, auzolanean eraikitzea ahalik eta mapa osatuena Euskal Herri guztikoa, ez? Orduan, jendiari egiten diogu animatzea parte hartzera, animatzea konsultarako erabiltzea, noski, egun pasa, aste buru pasa ez dakit nora, behiratuko dut, aber ze jatetxe dauden euskaraz ematen dutenak eta primeran, baina jendia animatzen dugu ere proposatzera, ez? Zure herrian, zure auzoan, edo inguruan, edo ezagutzen dituzun txoko horiek denak proposatu, eta orduan auzolan digital handi honen bitartez, euskaldun edo euskaltzale guztion artean lortzen dugun mapa ahalik eta osatu nahi izatea, Euskal Herri guztian. Bale. Badut galdera bat, agian lekuren bat proposatzerakoan, jazuzenean agertuko da mapan, edo zuek gehitu behar duzue zerbait, edo errebisatu, agian ziurtatu benetan euskarazkoa dela, edo... Guk errebisatu egiten dugu, baina, klaro, fizikoki ezin dugu konprobatu joan eta euskaraz egiten dutela eta, zaila izango litzai guke. Egiten duguna da, konfiatu jendiak proposatzen dunan arabera, konfiatu egiten dugu, jendian intuizioan. Jendiak galdetu izan digure, baina zein da irizpide konkretua, langileen ehuneko zenbata jakin behar du edo webgunean eta aplikazioan eta aipatzen duguna da, zerbitzua erabat edo ia erabat euskaraz ematen dula, ez? Hau da, langileen edo denek edo gehiengo handi batek euskaraz jakitea, ez? Imaginatu taberna batean 5-6 langile balima daude eta batek ez daki euskaraz, nik uste ehuneko gehienean euskaraz hartatuko zaituzte, euskaraz eroso aritu ahal izango zara, orduan bai, ez? Aldiz, balima denda bat 2 langile daudela eta batek ez daki, orduan, ja, ehuneko 50an ezingo duzu euskaraz egin, ez? Orduan, ez dugu jarri portzentai konkretu bat, baina jarri dugu erabat euskaraz edo ia erabat euskaraz, ez? Orduan pixkat kriterioa hori izanik, konfiatzen dugu jendiak proposatzen ditun txokuak beteko dutela, irizpide hori. Baina egia dago pixkat errebisatu inbarra dugu, ikusteko saiatzen ari gara katalogo ahalik eta txukurena izatea. Sartzen zanean leku batera, argazki batzuk leku horrenak, ikusteko lehenengo biztazoan, ostras, erakargarri zait, o ez da estiloa, o dena delakoa. Orduan pixka txukuntasun bat mantentze aldera katalogoan, eta ikustia inork ez duela astakeri bat jartzen, baita ere, ez dela gertatzen ari, baina bai iten dugu revisatu, mapan agertu baino lehen. Orduan, klaro, guk atera genuen proiektua duela egun batzuk, jakin gabe ze erantzun izango zuen, zenbat proposamen jasoko genitun, eta egia da, gainezka gaudela, ze jendiak, pozik hartu dirudinez eta jaso ditugu 200tik gora proposamen dagoeneko, ez? Orduan, atera genuen mapa 600 txoko pasatxokin, eta dagoeneko 200 baino gehiago jaso ditugu, ez? Orduan, horiek denak errebisatzen, denbora pixka beharko dugu. Orduan, jendiari eskatzen dugu pazientzia, bialtzen bali moduzu proposamen bat, igual egun batzuk beharko ditugu, baina ere udan gaude, eta pixkate gure denbora beharko dugu errebisatzeko, baina asmoa da, epe luzeko proiektu bat izatea, eta orduan poliki-poliki, hemendikan urte batera, askoz osatuko egongo da mapa orain baino, baina, nik uste ja dagoeneko erabilgarri dela kasu haunitzetan, baina, horixe, bintzat jendian proposamenak errebisatzeko eta denboratxo bat beharko dugula, ze jendiari zeigu gure idazten, biali non duela egun batzuk, eta, alduguna egiten ari gara, oso pozik gaude erantzunakin, baina egia da, uste genuna, baina askoz proposamen gehiago eta jasotzen ari garela, eta lana suposatzen ari digu, baina, egia da, pozgarria dela ikustia jendiak gustora hartu dula eta animatu dela proposamenak bialtzera. Eta adibidez, tabernari bezala, edo dendari bezala, ere proposatu dezaket nire denda edo nire establezimendua agertzea gure txoko webgunean edo aplikazioan? Bai, noski eta kasu hori desentetan gertatzen ari zaigu. Hasieratik erran dugu guria ez da proiektu katalogo ofizial bat, ez dago erakunderik. Atzean da, katalogo herrikoi bat, euskaltzale batzuk sortuta euskaltzaleentzako, ez? Orduan, edonork proposatu ditzake txokuak, norbaitek ezagutzen ditun zera batzuk, komertzio batzuk edo komertzioko jabiak ere bai, eta desentek ari digute idazten, ez? Nik nahiko nuke agertzia, ez dakitzen nola inbarko nuke, eta, printzipioz jendia animatzen dugu zuzenean proposamenak egitera, gehitzen badigute alikta informazio gehien, argazkiak eta txukun bialtzen badute proposamena, guretzako asko zerrexago, onartu eta listo, bestela osatzen jamarko genuke.
Baina bai, proposamenak izan daitezke, norberak, bere lokalanak, bere espazioanak edo bere zerbitzuanak, dudarik gabe, eta bestela, jende arruntak proposatu ditzake nahi aina, printzipioz. Orduan, bai, animatzen dugu, bai jende normala, bai negozio dolin mauzu eta nahiko zenuke agertzia hor, ez? Gure katalogoan, animatu jendia. Azkenean, nahiko genuke, euskaltzaleontzako izatea referentziazko katalogo bat, beti eskura eukiko duguna, mugikorra beti poltsikoan dugu, orduan beti eskura eukiko dugun katalogo bat, dozi momentutan kontsultatzeko eta pixka referentziazkoa, ez? Orduan, iruditzen zaigu interesgarria komertzio horiek euskaraz zerbitzu emateko esfortzua egiten dutenak, esatea, ostra, nik egon nahi dut hor, ez? Ze hori ere bada helburutako bat, bi helburu nagusi bezala errango nuke ditula proiektuak, bat izango litzake hori, euskaltzalentzako tresna eraginkor bat izatea, euskaraz bizitzen laguntzeko, beti eskura izango duguna eta edonoren eskura, hori izango litzake helburu nagusietako bat, baina bigarrena ere bada zerbitzua euskaraz emateko ahalegin bat egiten duten komertzio horiek nolabait errekonozimendu bat itea eta saritzea, ez? Gehien bat igual gune hain euskaldunak ez direnetan esfortzu bat suposatzen dio, adibidez taberna bateko jabiari, langile euskaldunak topatziak adibidez, orduan nahi dugu errekonozimendu bat egin, zerbitzu euskaraz emateko ahalegin egiten duten horieri eta horiek nolabait saritu, ez? Orduan uste dut badela ere jabe edo langile baldin bazara establezimendu batean, interesgarria izan daitekeela, bihurtzen bada euskaldunentzako referentziazko kontsulta katalogo bezala, horregotia uste dut interesgarria dela, zuk egitan zerbitzua euskaraz eman nahi baldin baduzu, ez? Orduan, bi helburu nagusi horiek genitun hasieran, baina gero konturatu gara fitxak errepasatu eta publikatu gala, konturatu gara zeharkare bertze bi helburu bat ditula proiektuak, ez? Zuzenean ezpada ere. Ze konturatu gara katalogoan dauden komertzio guziak, diela komertzio txikia, bertakoa eta hurbilekoa, ez? Orduan esan dugu, ostras, azkenean bertako merkataritza ere sustatzen ari gara eta ez da kasualitatea. Euskaraz zerbitzu ematen duten establezimenduak eta ez dago inolako multinazional edo katea hundirik edo, ez dago Mercadona bat edo nizer dakitze denda horiek ez daude katalogoan, ez? Dena dire herritako eta auzotako denda txikiak, orduan tokiko merkataritza eta bertako produktuak ere sustatzen ditula zeharka proiektuak, orduan hori ere konturatu gara, ostras, hortan ere ari gara, ez? Eta zeharka bigarren helburutako bat ere bada jendia animatzera egun batzuk libre ditugunean, hegazkin bat hartu eta bertze kontinente batera joan beharrean, Euskal Herrian gelditu, ez? Hemen baditugu 100 txoko ezagutzen ez ditugunak, oraindikan Euskal Herrian bertan, etxetik atera gabe, eta orduan jendia animatzia ere, ez? Katalogoen, ostras, bira, basena farroan ze jatetxe eta ze proiektu interesgarriak topatu ditugun bagoazen, hartuko dugu egun pare bat joango gara bertara, ez? Orduan jendiare animatu, pixkat nolapait turismo jasangarriago bat edo sustatuz Euskal Herrian bertan gelditzera eta bertan ditugun txoko zoragarriak ezagutzen ez ditugunak oraindikan ezagutzera, ez? Orduan, bi helburu nagusi horiek, baina zeharka bertze bi hauek ere konturatu gara betetzen ditula proiektua. Hasieran uste zenuten, edo nahi zenuten aizielderako lekuak edo espazioak argitaratzea, baina orain ari zarete denetarik hartzen, optika, egon naiz pixka bat ikusten eta ikusi ditut optikak, fisioa eta bar. Proposatu dezakegu edozein gauza, adibidez arraindegi bat? Bai, proposatu edozer gauza da hori aplikazioa edo webgunea azkenin guk sortu dugu eta horren arabera, kategoria batzuk sortu ditugu, ikono batzuk eta irudi batzuk eta bar. Orduan pixkat horren arabera, segun ikusi barko litzake proposatzen duzun hori, ze kategoriatan sartuko litzaken, ez? Egia da, hasieran gehiago ostalaritzako establezimenduak agertzen zirela, justu hori aipatu bezala gaur jarri ditugu osasunakin edo zerikusia dute fisio, psikologo, yoga eta pilates zentruak, holako beste kategoria bat sortu dugu eta sortzen ari gara bertze bat zerbitzuak izango litzakena, ez? Ez da beste gauza zerbait fisikoa erosi dezakezuna edo, baizik zerbitzu bat eskaintzen duten, arkitektura estudio batetik hasi, abokatuak, aholkularitzak, zer dakit, ez?
Orduan, printzipioz, arraindegi bat esaten duzula, sartuko nuke adibidez, janari dendan azpikategorian. Orduan, zu proposatzerakoan, gomendatzen dugu pixka lehenengo biztaizo bat eman, mapan dagoeneko zer dagoen kokatua, ez? Eta janari dendatan begiratu nola dauden deskribapenak, nola dauden argazkiak eta pixkat biztaizo bat eman dagoen horri, eta orduan zu proposatu nahi duzun hori, baina ze azpikategoriatan edo ze kategoriatan sartuko litzaken, eta uste dugu, bain zerbitzuena oandik falta zaigu, baina ja bain zerbitzuena jarrita uste dugu ja nahiko abarkatzen dula, igual zerbait oso konkretua balima da, sortu beharko dugu, aurrera xigo beste azpikategoria bat edo, baina, printzipioz uste dugu ja zerbitzuena martxan jartzen dugunean, hori bai aisialdiko esparrua eta bai eguneroko esparru hori nahiko kubrituta izango dugula, baina, aipatutakoa, guk sortutako zerbait da, orduan, lehenengo egunetik perfecto ez da egongo, joango gara gauzak hobetzen, eta orduan hori e-mail bat ere dugu gure webgunean eta harremanetarako e-mail bat jarri dugu, edo zer gauza zehatzekin edo idaztea eta joango gineak erantzuten eta hobetzen, eta asmoa bada, denon artean, denok behar dugun proiektu hori eta katalogo hori sortzen joateaz. Auzolanean sortutako proiektua da, baina ni nahi dut jakinea jaso izan duzuen agian udal baten laguntza edo zein diru laguntza, agian ez dakit tabernar baten laguntza edo delakoa, zakit. Ez egiaran, euskaltzale batzuk sortu dugu gure artean, eta dituen, azkenean, gastu batzuk eta baditu, ez dira igual kristonak ere, baina webgune bat dominua.eus dominio erosi behar da, hostina horra alojatzeko eta hori denak, eta hori denak gure poltsikotik ateratzen da. Egia da ez direla kriston gastuak, baina gaur egun teknologiak ere ahalbidetzen du aurrekontu nahiko gutxikin, proiektu eraginkorrak edo erakargarriak sortzia, orduan iruditzen zaigu hau badela, azkenean lana bada, ordu batzuk eta badire, eta hori gure borondatez eta militantzia egiten dugu, baina diru aldetik ez du kostu handia, hostina eta gero aplikazioa iPhone-erako eta pixka garesti xiko da, baina azkenean gure poltsikotik ateratzen da, zu inolako irabazi asmorik, eta egiten duguna diru pixka galdu, denbora desente, baina gure pasiotako bat da militantzia, euskara ere bai, eta orduan pixkat uztartzen ditu horiek denak, orduan gaur egun teknologiak eta pixkat kontrolatzen baduzu, kontrolatzen duen jendia inguruan bali baduzu, nahiko erresa da sortzia olako tresnak eta aplikazioak, edonork ezin du aplikazio bat sortu, pixkat kontrolatu barra duzu, baina bali baduzu olako jendia inguruan, gure kasuan bezala, egit pozgarria dela, ez da zaila sortzia olako tresna bat, eta azkenean da pixkat ze behar duen komunitateak edo zer iruditzen zizegun interesgarria euskaldun komunitatea eskaintzeko, eta hori gastu hondirik gabe, tresna bat eskaintzen ari gara, gaur egun, orduan ez dago, eta behin baino gaiotan galdetu digute, baina nor dago atzetik dago, ez dago inor, gu sortu dugu lagun batzun artean, eta ez dago inor atzetik, gero egia da, Instagramen gaude, eta Instagramen Euskal Herrian Euskaraz, kontseilua, eta talde euskaltzaleek laguntzen ari digute zabaltzen sareetan eta pixkat, baina, eragile euskaltzale bat gehiago garelako, bertzerik gabe. Baina, sorkuntzan, berez, talde txo bat gara, euskaltzaleak eta militanteak, eta, gardentasun oso derraten dugu ez dagoela inor, atzetik eta xoxa gure poltsikotatik ateratzen dira. Eta nola ikusi nahi duzu proiektu hau 3 urte barru, adibidez? Mapa bat gainezka da ona, gustatuko ditzaren ikustia, eta Euskal Herri guzian pixkat orekatu xigo, ez? Egoan sartzen bali mazara ikusten da Euskal Herriko mapa, eta ikusten dira zonalde batzuk guaindik, aukera gutxikin, tamalez, badakigu hemendik 3 urterare hola jarraituko dutela, Nafarroko herriberan edo zonalde batzutan agitzaila delako holako txokoak topatzea. Nahiko nuke hemendikan urte batzutara zonalde horiek ere betego egotia, baina hori ez dago erabat gure esku. Azkenin Euskara bizi ditun garaiak, ikusten dugu oldarraldi judiziala, esparru haunitzetan ere Euskaran kontrako erasoak etengabekoak direla. Orduan, dudik gabe, erakundeek gehiago inbar dute,
hori argita garbi dago, baina iruditzen zaigu herritarrok ere gure esku dagona iten alko bagenu, badugula aukera, ez? Gauza interesgarriak sortzeko erakundeen esperuan egon gabe, ez? Orduan, bai iruditzen zait, erakundek dudik gabe gehiago imar dutela, baina guk beraien zai egon gabe ere gauza baditugula iteko. Orduan, jendia animatu esparru horietan, adibidez, bizi baldin bazara Bizkaiko, Gipuzkoako herri txiki euskaldun batian eta, igual ez duzu hainbesteko beharrik aplikazio hau egunerokoan erabiltzeko, gero bazuzenin egun batzu pasatzera Lapurdira igual bai, baina egunerokoan igual ez, baina euskaldun gehienak ez gara herri txiki euskaldun, ez, arnasgune horietan bizi gara gehiago hirigunetan eta espazio batzutan euskarak ez du nahi mertzeko presentzia, ez? Orduan, denon artean proposatuz eta mapa hori osatuz, nahiko nuke, hemendikan 3 urtera, kolorez eta txokoz betetako mapa bat topatuko baino, eta printzipioz asmoa bada hori, poliki-poliki denon artean joatia osatzen, ez? Espero dugu ala izatea eta hori da, zu aipatzen dituzun desioak betetzea. Eskerrik asko zuri eta zure lantalde guztiari, eta bai herriko jende guztiari laguntzen ari dela, proposatzen ari dela, eta espero dut hala jarraitzea, eta jende guztia erabiltzea aplikazioa eta gure txokoa. Mila esker. Eskerrik asko zuri. Aio. Aio. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Ostegunean, hodeiak eta ostarteak agertuko dira. Goizan, hodei multzo dezente ikusiko ditugu, batez ere kantauri isurialdeko zenbait tokitan. Eta ostarteak ez dira hain zabalak izango. Gainera, kantauri isurialdean ez da baztertzen puntualki zirimiria egitea. Arratsaldean aldiz, hodeiak gutxitu egingo dira eta giroa eguzkitsua izango da. Naiz eta kostaldetik gertu hodei batzuk agertu. Araba hegoaldean eta Nafarroa erdi eta hegoaldean zerua ia erabat oskarbi egongo da egun osoan. Temperatura maksimoak 25 gradu zentigradu ingurukoak izango dira, apur bat altuago hegoaldeko txokoetan. Eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da. Bihar, ostiralean, aldiz, antzera jarraituko dugu. Goizean, arratsaldean baino hodei gehiago agertuko dira. Haizea itsasaldetik sartuko da eta temperatura atseginago izango da. Batez ere ipar partean eta ipar isurialdean behe hodeiak egongo dira berriro. Batez ere egunaren lehen partean. Eta baliteke zirimiri apur bat egitea. Arratsaldean hodeiak gutxitu egingo dira eta ostarte zabalak irekiko dira. Hegoaldean giro eguzkitsua nagusituko da egunaren hasieratik. Temperatura ez da gora behera handirik izango. Hau izan da dena gaurkoz, mi esker arretagatik eta hor egoteagatik egunez egun. Bihar ikusiko dugu elkar. Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.